Ikasturte honetan jakin izan dugu, 2027ko otsailean 180 etxebizitza utziko diotela babes ofizialekoak izateari. Honen garrantzia azpimarratu nahiko genuke, batik bat lehen mailako gatazka soziala badelako, eta baita ere jakin badakigulako ez dela kasu isolatu bat, Txantreakoa ez dela kasu isolatu bat, baizik eta Iruñerriko beste auzo eta herrietan ere egoera berdinaren aurrean aurki gaitezkeela. Zer esan nahi du etxebizitza bat deskalifikatzea? Honek izan aldituen ondorioak nahiko larriak izan daitezke, izan ere ekarri alduena bada alokairuen izugarrizko igoerak, etxebizitza beraren salmenta eta finean bertan bizi diren familien kaleratzeak. Horregatik labetik argi dugu etxebizitza ezin dela etekin ekonomikoaren logikari lotuta jarraitu, ezin duela logika horren baitan funtzionatzen jarraitu, etxebizitza badela eskubide, oinarrizko eskubide bat, eta hortaz erakunde eta instituzio publikoak bermatu behar duten zerbait badela. Horregatik hemendik 4 aldarrikapen zabaldu nahi dizkiogu Nafar gobernuari. Lehenengoa, argi utzi ez ditugula kaleratzerik onartuko. Bigarrena, etxebizitzaren desjabetza publikoa bermatu nahi dugula modu honetan, oraintxe bertan bizi diren familiak bertan bizitzen jarraitu ahal izateko, baina baita ere parke publikoa handitzeko. Hirugarrena, alokairu prezioen jaitsiera arautzea eta bertan bizi direnen errealitatera moldatuko diren prezioak ezartzea, eta 4, egoitza egonkortasuna bermatzea. Nola egin daiteken hau? Alokairu kontratu mugagabeen bidez.